Erlatiboa gai konplikatua izaten da gure ikasleentzat, baina gaur esaldi hauek erabiltzeko modu erraza erakutsi nahi dizuet. Ikusiko dugu zelan erabiltzen diren esaldi hauek instrukzio testuetan. Eskola liburuetan askotan ikustiko ditugu erlatibozko esaldiak, azalpenetan edo deskribapenetan, baina gaur lehen esan dudan bezala zentratuko gara instrukzio testuetan. Hona hemen adibide batzuk. Itsatsi, bai, baina zer? Zatia, zein zati? Falta dena? Falta den zatia. Da, auxiliarrari en gehitzen diogu eta falta den zatia dauka. Itsatsi, falta den zatia. Beste adibide bat ikusiko. Idatzi, zure lagun diren neska eta mutil baten izenak. Idatzi, bai, baina zer? Neska eta mutil baten izenak. Zeintzuk? Zure lagun diren neska eta mutil baten izenak. Idatzi, zure lagun diren neska eta mutil baten izenak. Dira, aditz laguntzaileari, en gehitzen diogu, eta horrela lortzen dugu diren. Idatzi, zure lagun diren neska eta mutil baten izenak. Baina eguneroko errutinetan, guk ere askotan sortzen ditugu honelako esaldiak. Jaso hori. Jaso zer? Jaso bota duzuna. Jaso bota duzun hori. Ados? Egin aproba. Ez dira batere zailak.